Ikdunak sexu harreman bakarra gaznarekin delako arras konplezatu aiz. Ez badi adi abingi bat. Akelarretan, irudiz erabe, egian egoten aiz. Ginkaz edaten mozkortu azte, relax. Beno, larun batean irekin heldu naizela berresteko zunan. Txau. Mairozen oharrak aitzitu ninduen, eta bai, konpleza nintzen, beste jendeak bezala konplezatua, ez gehiago ez gutxiago. Argatik, nonbaitegia hutsaren aditzea ez hitzaidan eder. Bakoitzak, eraikitzen zuen beraterpe bizigarria, onargari zitzaizkion gezurrak teila giza erabiliz. Norbaitik, aski zion etxari ostiko bat ematea, halako segurtasun ezaren zail ez ezagunean berea lerratzen hasteko. Gazna buska zakarontxira hortiken nuen anzerrez. Behin betiko zilbore ez delatza suerte zitekeen keinu bortitza marrastuz. Gauez, ibiltzea laket zitzaidan. Karrika ilunetan maitan ezakeen gizonaren edo emazteren usainetik eta izilik segitzea. Egunerokotasunak asmatzean. Amodiotan ere ene, haragizko existentzia ukatuaren gatik espazio ez mineraletan larrua jotzea. Zerrai ikaz aitzakia zaldiz, aztalkatzen genituen sexuaren hipermerkatua argituetan, bitrinetan, zerren beha geratzen nintzen. Ekintzaren aldaera eta tresna guztiak entxeatu ondoren, ordainlekura heltzean noi bai nork orgasmo intziri erraldoiena eta antxungarriena botaz lehiatzen ziren. Atsegina euri zitzearen seinale zen. Mairos orduan azala daldaraka urmalguak ate orotarik izurtzen zitzaizkiola. Ostatura hurbiltzen zen eta musu bat pausatzen zidan, jinkazaren hormak arroindatu neure Espainetan.